bai, epeketa honetan espero duguna da ia 300 langile bere lan erlazioa aitortua ikustea. Gure iritzia da oso tristea dela epaitegira etorri behar izatea hau aitortua izateko. Badakiguenez, agariko enpresa badena eta agerian legea ba saltu egiten du, ezta? Eta langileak ikusten dute nola ona etorri behar diren ba euren eskubide gutxiengo eskubide horiek beteak izateko. Gure ustetan epaiketa honen garrantzia ez da bakarrik Globoren kontrakoa, ez da banaketa enprese eta bakarrik. Honek afektatu behar dio ba, uberizatutako sektore guztioi, hau da, digitalizazioaren eskuz hartu dutenak, ba, legedi sozial guztia ukatzeko, saltatzeko.